Bueno, bai, egiz esan, guguri haitxera erten gera partiduan, egiz da partidoko pisua beraik eraman debela lehenengo zatixan ere, baina gu nik uste kontretan gure okasuekin ditugula. Gola sartzia lortu dugu, baina bere segitxua sartu dugu beraiena, eta gero akzio puntual horrekin espulsioa dakin, pixkatek gauzak aldatu india, eta egiz esan hortik aurrera beraiek izan dira partidoko jabiak ez. Nik uste inbiala ez eskusa horretan eta hurrengo partioan begira, hurrengo partioa etxian da eta Mallorcan kontra eta hori irabazi da. Egiz esan jugada puntual horrek asko influitzen du ez, azkenean lehenengo zatitik bat gutxiokin aurkitzea faena bada, ez dut uste iarrak lehenengo momentutik bere helburua jugadia mostia zala eta helburu horrekin indau faltia ez. Nik uste albitroa jakin behar da bala situazio horretan mina matera ez dala jun eta jugadia mostera jundala ez. Hori azkenean ez dago gure esku, horrek influio harren, nik uste guk ere zoze gehiago gire aukidegula. Importantia da, hurrengo partidua etxian da gaula Mallorca baten kontra, eta hori da benetan irabazi behar ez, hau astu. Azkenean lau puntutela segitzen debe, ez gu hasiera batian etorri gara puntuatzeko helburuakin o irabazteko helburuakin. Partidua jundan bezala, klaro da ez gala bate posik, azkenean astu inbia eta oin jokatzen dugu Mallorcan kontra etxian, olako partidua dira benetan irabazi behitxuguna batez ere etxian, eta helburu horrekin ertengo gera, eta nik uste hori lortzen badago pauso handi bat emango gonez. Nik uste hurrengo 3 partidu hauek hau astuta, 3 puntua galdu ditugu oengo aste honetan, nik uste hurrengo 3 partiduak bai Zaragozan kontra eta Mallorcan kontra etxian eta bai San Mamesen, nik uste pauso handi bat emateko aukeria dakagula lasaitasun puntu hori lortzeko, ez? Nik uste intentzio horrekin junbiak gera, etxian fuerte gaude eta konfiantza berriro seguro hartuko gula etxean. Sentido horretan oso posik, azkenian batek jokatzia gustatzerako, kontinuidade puntu horrekin batek bere maila emateko aukera izaten dau, eta olako kasuetan bat ez da oso gustora bukatzen partidua, baina nik uste ekipoa gondiko bere buruan konfiantza ondixak ala eta hurrengo partiduan hor segitzeko intentzioakin jungo nahi zaztia lan itxeko, eta Mallorca irabaztia dakagun.